zer. Ez dago krizainik, krizia ez, salam aleikum, my friend. Sagasti eder, Printzesa eta Granadako Boabdil antzerki bata, Koldo Izagirrek idatzi du gidoia eta Nekola Sagastik zuzendu du. Proiektu hau sortzen da 2016 eta Donostia Kulturaren lankidetzaren ondorioz eta ikusi genuen, bueno, ba, Intxaurrondon aukera zeola ba, alde batetik artista eta eragile profesionalak eta auzoko eragile ezberdinak ba, sorkuntza proiektu batean parte hartzeko. Sagasti eder eta Boabdil Granadako erregearen fartxa ditzen da, eta bueno, ba, aitzeki bada, hainbat gaietaz hitz egiteko, gauza oso egungoa da, aprobetxatuz metroko sarrera, ba, jende asko iristen da Intxaurrondora, orduan barro egiten dugu fartxa bat, ba, iristen da sukaldari tekno-dramatiko bat, ba, auzoan nola gertu badukagun bat, ba, pixkat horrekin ironia eginez, gero Boabdil Granadako jekea dator, ba, ustez ba, futbolea datozen jekauen modura ba, diru asko ekarriko duna uzorako eta horrela, eta bueno, ironiak egiten dira identitatearen inguruan, ez? Intxaurrondotarra gara, altza gara, egia gara, zer gara, horrekin eta bueno, anoetako estadioa, ez dakiz zer, ba, horrelako gauzen inguruan ba, pixkat ba, katxondeoa montatzen dugu. Eh? Israel tarde jantzitatik nazto zaharra, bide guztiak tekizkiena. Gerizpean etorri nahi zenbora guztia. Gerizpean eta inork ikusik gabe. Ez da sinestekoa. Everyone, anyone I want to hear. Moving a little closer. Let me tell you about a love natural. Oh, that love actual. Love that you just can't help feeling. When feelings with meanings keep on appearing. And it's almost midnight. The time is coming up. The time is getting closer. The time is almost here. Zoko eragile elkarte, auzotar ezberdinak elkartzen amiskat elkarrekin. Elkar ezagutu eta elkarbizitzan, ez, ba, auzoa gehiago egitea. Azken finean, hiru zatitan banatu daukagu auzoa eta horri ba, elkarte ezberdinak auzo elkarte plazaragoaz, ba, ikide naizen Euskara Batzorretik ere ikusten genuen, ba, hori ez, jendea sarea sortu, elkarren gana hurbildu eta, bueno, ba, ba, gabiltza horretan auzoa azken finean kohesioa bilatu nahian. Eta mai gainean jarri zigutenean, ba, kulturretxeko laguntzanean jarri zigunean, ba, ikusten genuen honek ere lagundu egiten duela eta ederki laguntzen. Prozesu polita eta baliagarria izan da auzoko hainbat eragile elkarlanean aritzeko, baina ja era intensoago batean. Eta gainean nik uste dut parte eta sentitu direla sorkuntza batena, ez? Azkenean olako gidoi bat eta olako zuzendaritza baten pian erresago lan egiten da, askoz ere era, bueno, azkarragoan eta antolatuagoan eta ba, nik uste dut horrek alde batetik ere lasaitasuna baten dira eta beren protagonismoa aldi berean ere bai, ez? Yeah, you, oh, I feel my heart, oh, I feel real love.